¡Ay, hostia, mami! ¡Ay, Idiek, behiek, usioek, galeperrek, zezenek, mota guztietako arrainek, zaldiek, oilarrek, txerriek eta beste animalia guztiek ere, aske eta erasorik jaso gabe bizi nahi dute. Hala adierazten dute sufriarazten ditugunean, nahi duguna egitera behartu, edo gu dibertitzeko erabiltzen ditugunean. Guk entzungor egiten badiagu ere. Ingurukoa dirudi naizelaren partaide itzik ez duen langile utza ez argirik ez mamirik duen funtsa lana eta izerdian ere kontu herri gisa lotxagarria da gizakiok horrelako praktikak ontzat jo eta gure privilegioak erabiliz beste animaliak esplotatzen jarraitzea. Berdintasunean oinarritutako festak sortu nahi baditugu, beste espezietako animalien interesak kontuan hartu behar ditugu. Gure lotura gaitz madarik atua zure posadan ere infernua zuen festak bihurtu dira hileta isiltasunak ez dizkutatzen begiek adierazten dutena eta guztian horren erua. Festak gure gizartearen ispilu dira eta festetan jada aurre egin beharreko arazo ugari baditugu ere ezin dugu ukatu animalien zapalkuntza aldarrikapen horiei batu behar diegula. Gure herriak aurrera pauso ugari eman ditu historian zehar, arrotasunez, gizarte justuago bat sortzearen alde. Orain, garaia iritsi zaigu festetako animalien erabilera zalantzan jartzeko. Festak beste animaliak errespetatuz, elkartasunean eta berdintasunean eraiki ditzagun. Festak espezismorik gabe ospatzeko ordua da. Festak ospatu eta animaliak askatzekoa. Noren nonuta gura artekoa aska dezagun bora piloa doluaz baitago estuntua harreman bortitz pozoen jua betiko gatibu izango maitatuz askatzen ez bagara.